jurgiek izan naiz, Baionako naiz, eta musikaria naiz. Orain arte hori naiz Luis Gomontaleko kide bezala jotzen, eta orain berriki atera dute diska bat bakarri bezala, beraz bikiza izenpean, eta diska beraritzen da behatxe 0.6 LP. Etxi dut eta bizkarra eman dio. Dura urte bat erdi erabaki genuen taldearekin pausa bat markatzea piskatea eraman bagenituen hamar urte atope eta piskatea nekatzen ginen eta beraz dudak sortzen dira zure baitan, ez? Eta ni persoak ere dudak hasi handia batean nengoen eta beraz pausa hori egin genuen eta ni dudan nintzen ere musikan segitzeko ala ez eta piskatu egiteko bizitza galdera existentzialak, ez. Bizkarra eman dio koridore. Asi nintzen gauza grabatzen eta gortu nintzen grabatzen dituen gauza hauek zirela gauza nahiko zaharrak ditunak nire buruan aspalditik. Biatzen dut orain hortik Efet, pixkat kutsadura bat ezera sentitzen nuen. Benetan idei hori kanta hauek beti eta edo kantatzen dituen ere buruan, edo gitarra bat hartzen nuenean hori jotzen nuen beti eta sentitu nuen hortaz askatzeko edo behar dituela kanta hauek gauzatu. Ez zait izan egon ere buruan, baizik eta benetan hau kantak bilakatu. Horan, bakirin diretako da nuen hori egin, eta hori nintzen, hasi nintzen maketatzen etxean. Momentu batean oartu nintzen Manuela bateria nahiko azken finean diska bat egiteko eta hor erabaki nuen lehenik bi edo hiru lagunei entzunara ziz lehenik maketak ziurtatzeko, haien iritzia izateko ja balio zuen edaz egiteko eta hauek entzun eta erabaki nuen egitea diska. Azken finean eta diska bat benetan etxean egina, bai musikalki, zenta nahiz eta estudioan egin, xeratu nahiz mantentzen maketen espiritu hori. Hortz dena albezan bat gauzat jo ditut nik, ahontxak etxan batu ditut. Eta gero dena da eskuz eginez, eta hori diseinua ere da nik neokan idei bat, beraz lan dugu arrezikilari batzuekin eta diseinatzea ere batekin, man hortik ere egonez, maketan egitean, pentsatu nahi adik portada batean, eta beste egunen flipatu duen, eta hartu duen amaitzeko portada eta egin duena etxean maketa zioa dintzat, eta azken zidean zegoen kasi berdin berdina. Musikalki ere maketak entzitegi bai duzu da diska, daude usur bila, bila bakarrik aita eta estudio bat usurnean aldetik edo argazkiaren aldetik. Banda diska bat biziki persoala, biziki nik nek egina, eta azken zidean nik nek burorekin kontu batzu arribatzeko esu aski. Maketak entzun zituzten, orotara hamar bat pertsona du, ez gehiago. Eta diska bera, inork ez duen zuen, salbu parte hartu zutenak diskan, kaleratu arte. Eta hori izan da piskat nahiko berezia, zenta konten nintzen dut emaitza, ez nuen nahi jendearen iritzirik ero izan, beldur bat nintzen zerbait aldatzea horren gatik, beraz ez nuen inorri entzuna hasi nahi ere. Eta azken finean, justu atera entzin, hori izan da behetan beldur bat, nola hartu ezan moden, eta nola letrak ere oso personalak eta gordinak diren, eta bazen hori lotxak dut hori, bazen zuna, eskert nintzen, guduri, prest nintzen ez hori asumitzeko ala ez, eta hori, baren, gianik zegoen, mekanismo martxan jarri zera, ez banekin aterako zera. Eta gero atera da, eta hori izan dira berria dian izan da, eta hori izan da bedetan askapen bat, eta sentsazio handi bat. Eta hori kristoa zen, eta azkepean hori zen hori da sortzailearen elburu ez, azkepean da zerbait sortzea, eta gauza hori existitzen denean pixkat libratoa sentitzea, eta hori sentitu nela tope, beraz, aldontatik oso positiko dintzen. Eta gero ni nahiz norbait oso osilazio batean bizitzen da beti ez nahiz, hori da oso permanentean, eta beraz oso pozik egon daiz ateratzean dizka, eta gero oso laster pixkat asen daiz begizea pixkat guduri jartzen segitari buruz, eta hortako erabaki dira astea dutzen ere pixkat gauza persoa hori erabateko buraino, eta hortako ere erabaki dut lehen fase batean jotzea bakarrik, eta egitea hori formatu berri bat kantu berdinak, permoldatuz bakarrik dutzeko. Eta uste dut hori bururaino joateko prozesu horretan, lortu behar duela jende aurrean egoten bakarrik,
piskat asumituz egin dudana eta asumituz nina izena eta hori da piskat lehen kontzertu hauen helburua eta xelea. Eta sentzazio bat daiko fuertea, eta zaude bakarrik, jendearekin konpartitzen zerbait, egia esateko horrenik piskat goizegira sentzazioak emateko zen, eta nago horrenik ez dut horrenik aski usaiari portan, eta beraz nago oso konzentratua, eta nago behetan kaltutan txartzen naiz, eta iruditzen zait momentukotzik ez dudala horrenik disfrutatu jendearekin. Gero ez dakit jendeak disfrutatu dituen araz, hori zildo jakinik, nik ez dut disfrutatu jendearekin. Eta hori da pixkat helburu hori ez, den helburu horrein da jendearekin partekatzen momentu bat. Eta lortzen bada ustez izango da zerbait oso handia. Hor ere benetan da diskarentza bezala da muraino eramatea desafio hori, eta pixkat nik nuek argiago ikustea hori egin edudan ara ez, eta gustatzen zaidan ara ez, eta nola ikusten dut nire burua hortan. Eta hori da prozesu horren mamia azkenean.